Hola, sí. Lau o utxa? Oiga, utxa jarrikoa, mira, utxa doblía. Ala, ale como hola. Oan zuk, alakuan. Alakuan, utxa. Tiene que saltar. Amets, zertan aizeate? Jolastera menora. Eta nora etorri zeate? Jolastera. Baina nora, zein lekutara? Txarara. Txarara. Eta hemen, pertsona helduekin aizeate jolasten, ez da? Bai. Eta bera tokatzen da, eta helduekin da. Eta jolastuko dugu partxi. Ez da bote. Hartu indika, ez da, bat ara, lau. Carmen, ikasten aizate orain. Bai, eta tomiroda ikasteko zenbakiak. Zenbakiak ikasteko da? Bai. Utsa da, hau. Itxain. A la mesa. ¿Cuándo va? ¿Cuándo le toca? Es que ya, ahora es que tenemos Orain beraiekin, venga. 5:02. Eta bere... Eta baldakizue nungoa dan Pilar? Hemengoa Donostiarra? Donostiarra. Eta zenbat urte, Pilar? 81. Mira. Maialen, 81 urte. Ibai, asko aldia 81. Asko dira, ez da? Zuen aitona amonak berdin dituzte? Ez, gutxiago? 6, 76. 6, orduan zer da? 6? Nola da? Ui! Nola da 6? 70. A ver, ¿cuántos años tienes? 70. Galdetzen aizea. 88. Euskeraz? 88. Oso ondo. Madre mía. En Pasaje Sancho. Muy... Ya. Hombre. Claro que sí.